Kaixo, gu, Bane, Erdoitza, eta Sitzu gara, eta Arrankudiaga Soiloko familien elkarteko kidea gara, eta aurten herriak aukeratu gaitu Arrankudiagako jaietako txupinerak eta pregoilariak izateko. postasun handiz eta sorpresarekin hartu dugu berria. Eta Ilusioz, eta bueno, ez genuen espero, así que kristalako ilusioa izan da. Duela 2 urte hasi ginen elkarte honetan, eta urte hauetan ekintza pilo bat egin ditugu adibidez. Kirola, familien artean kirola egin genuen, eta oso ondo pasatu zuten umeek, naiz eta gurasoak, eta bueno, nik uste dut guztiak pasatu genuela oso ondo. Ere egin genuen, gure lehenengo tailerra izan zen sukaldaritza tailerra, eta ume oso pozik egon ziren, eta izan zen kriston arrakastatsua. eta ni uste dut gehien gustatzen izan zen azaroako 25ean egin genuen antzeslana, gu izan ginen antzesleak, eta Daniela Pirataren ipuina aukeratu genuen, horrek daukan garrantzia egun seinalatu horretan. Esan bezala duela 2 urte hartu genuen, eta aurten ja lekukoa pasatzeko momentua heldu da, eta animatzen dugu eskolako familiak kide izatera eta gure lekukoa hartzea. Guretzako oso divertigarria izan da. Umantzako bai. Bai. Pertsonalki asko irabazi dugu. Bai gu eta bai gure familiak eta gure umeak. Eta herriak ere. Eta herriak ere. Bai, azkenian Animatzen zaituztegu parte hartzera, bertan izango gaituzue laguntzeko prest, eta hori animazu zaitezte. Gora Arrankudiagako jaiak, gora familien elkartea eta gora Palestinako umeak!